No puede ser. Ya. Pasaría mejor desde una prensa, ¿no? Pasaría mejor con el tele. Aipatu bezala, Euskaraldia herritar euskaltzaleak aktibatuta hizkuntza ohiturak aldatzea helburu duen ekimena da. Zehatzago, bi egiteko aipa genitzake. Euskaraz hitz egin eta ulertzen duten herritarren arteko eguneroko harremanetan eragitea. Haien artean euskaraz aritu daitezen. Eta era guztietako entitateek herritarren praktika horiek posible izan daitezen babes neurriak hartzea. Entitate diogunean, herritarrak biltzen dituzten era guztietako egiturei buruz ari gara. Izan enpresa, kirol elkarte, kultur elkarte eta bestelakoak. Lehen Euskaraldia 2018ko azaroaren 23-tik abenduaren 3-ra bitartean izango da. Justu, gaur urtebete barru, eta 11 egun euskaraz leloa izango du. Izan ere, 11 egun horietan Euskal Herri osoko hiztunak aktibatu nahi ditugu, martxan jarri nahi ditugu, bere ohiko harremanetan eta ulertzen duten pertsona guztiekin euskaraz egin dezaten. Hala nahi duten eta gutxienez euskara ulertzen duten 16 urtetik gorako herritarrak izango dira ekimenaren protagonista. Eta identifikazio txapa baten bidez, bi roletako bat aukeratuko dute. Hau bizi, ulertzen duten guztiei euskaraz egiten dieten pertsonak dira. Baita ez ezagunei lehen hitza ere gutxienez euskaraz egiten dietenak. Ondoko kideak euskaraz zein erdaraz erantzun. Eta bigarren rola belarri prest, euskara ulertzen duten kideak dira. Eta gainontzekoi beraiekin euskaraz aritzeko deia egiten diete identifikazio txaparen bidez. Behar bada, erdaraz erantzungo dute. Baina beraiei euskaraz hitz egitean nahi dute. Euskarak indarra handia hartu du azken urte hauetan, bai. Eta susperraldi honek argi erakutsi digu, euskararen sustapena ez dela berez etortzen den zerbait, ez dela inertzia etortzen. Euskara hizkuntza handien tartean eta erdian bizi den hizkuntza txiki bat da, eta gure hiztun komunitatea ere txikia da, eta era guztietako zailtasunak aurkitzen ditugu gure eguneroko bizitzan. Hala ere, azken hamarkadatan egindako lanari esker, inoizko baldintzarik onenak ditugu, euskararen erabilerari bultzada sendo bat emateko. Izan ere, euskal hiztunen eta euskara ulertzen dugunon komunitatea onditu eginda. Euskararen munduak eta lurraldeak egoera berri batera ekarriz. Hala ere, oraindik ere, ingurune askotan, zenbait esparrutan, zaila da euskaraz bizi ahal izatea. Egoeraren aurrean erakundeoi lan egitea dagokigu, herritarrekin eta elkarte euskaltzaleekin batera, euskara nonahi eta zernaitarako erabiltzea erraztuko duten baldintzak sortzeko. Herrien izen ematea urtarrila eta martxoaren artean izango da, baina lehen aipatu bezala azken 2 urteetan hainbat dira aktibazio ekimenak martxan jarri dituztenak eta emaitzak baliagarriak eta baikorrak direnez berriz errepikatzera doazenak. Esate baterako Donostia, iaz eta orain une honetan auzoka egin dute ekimena eta datorren urtean hiri moduan egitera doaz, Lautada Agurainen egin zuten eta eskualdera zabaldu dira, Lasarte, Arrigorriaga. Batzuk orain une honetan edo datozen asteetan ari dira aktibazio ekimenak egiten. Esate baterako Baiona, Gelu eta Miarritzen Ipar Euskal Herriko lehen ekimena egingo da, BAM. Derion ere ari dira, Deustun, Aiaraldean, Lizarran. Eta datorren urterako martxan daude zenbait herri. Getxo, Durango, Elgoibar, Iruña, Gasteiz, Bilbo, Tolosaldea, eskualdeka ari baitira batzuk, eta beste zerrenda luzea. Esan bezala herriek ediko dute beraz protagonismoa eta batez ere euskaltzaleek. Eta helburua hori zen, herritarrak aktibatuta, hizkuntza ohiturak aldatu eta euskararen erabilera areagotzea. Eta 2018ko azaroaren 23-ra heldu bitartean badaukagu lana eta lan horrek asko baldintzatuko du emaitza. Azken finean, 2018ko abenduaren 4-tik aurrera ere,
11 egun horietako praktika pasata ere, euskarazko harreman berri horiei eustea izango baita gure erronka edo egiteko.